Kaixo! Eixo! Kaixo, Anabel, naiz? Haupa, ni Robert naiz. Lanean, harria zulatzen? Bai, bueno, gaur egun kiroletan, baina lehen bai, haintzinean hau lana zen. Bueno, claro, mehatzarien lana omentzeko eguna da gaur. Bai, lan gogorra. Eta horrela aritzen ziren orduan mehategian? Bai, holan, eta bueno, hau da orain gaur egun kiroletan, baina lehen edozin modutan. Orduan orain herri kirol bezala, baina herri kirol honekin zuek egin nahi duzena da, garai hartako lana goraipatu, omendu edo, ez? Hau da. Pixka bat. Hau da, honekin herri kirol guztiak bezala, egiten duguna da, kirola egin gustatzen zaigulako, gogorra delako, baina ere gure historia eta nahiko importantea izan den historia, hemen mehatzaldean, oroitzeko eta mantentzeko. Eta zergatik hasten zara, harri zulatzaile bezala? Ez dakit, ni heldu berri, izan naz arboledara, eta jendea ezagutzen nuen eta probatu egin nuen. Eta ez dakit, pike sartzen da hor barruan, eta bai. Berez, zuk ez daukazu orduan loturarik mehategietan aritzen zirenekin? Ez. Ondoren deskubritu duzu? Bai, heldu nintzen arboledara bizitzera, probatu nuen kirola, eta hasi zen sartzen burdina nire barruan, eta bai, sartu nintzen historian, eta bueno, kriston historia daukagu. Osa, hola iron eta hori eskemengoa da. Osa, kriston minerala eta burdina mehatzaldea. Eske Europa mailan izan da oso ezaguna. Zenbat pixatzen du honek? 13 kilo. 13 kilo. Eta aritzea hola, indarra eta teknika suposatzen dut. Bai, esaten den modua, hau ez da bakarrik indarra, punteria asko, zehaztasuna behar da, airean, hori normalean ni frogetan azaltzen dut, airean, biratzen da barra apurtxu bat, borobiltzeko zuloa, bestela, mantentzen baduzu forma, orduan, kolpe bakoitzean, biratu. Kolpe bakoitzean, biratu. Eta zuk uste duzu nik froga bat egin dezakedala edo aritu naitekela? Bai, zuk uste? Venga, nola hartu behar da? Normalean gutxi gora bera, azteko zabaltzen dira esku apurtxu bat, horreka mantentzeko, eta lagundu gorputzarekin, eta igo guztiarekin hankakin lagundu behitu. Nire besoak ez dira mugitzen, eta altzatzen duzu. Hola egiten zu, ez? Eta gero, batara, apur bat. Eta giro hori, esan duzun giroa? Hori airean, tak. Txak. Gauza gehiagik iruditzen zaite. Nik uste dut momentuz heldu eta kolpe eman, bakarrik. Mantendu horrela, gero gerokoa. Bale, apurka. Venga, ba, orduan, jartzen ditut onka. Hola? Hola, ongi? Ongi, azteko bai. Azteko bai. A ber, ega bat, bita. Ostras, pixatzen du! Ja! Pixatzen du, Robe! 13 kilo, esan dugu. 13 kilo, zer dira 13 kilo? Eta horrela zenbat denbora zaritzen zara? 30 minutu. Hori frogetan, baina... Ez dauzkat. 30 minutu ez dauzkat. Ez. Utziko zaitut zu herria zulatzen. Jarraituko naz ni hemen, entrenatzen. Oso ongi, plazerra eta segi hortan. Urte eskaterako. Venga ba, aio! Venga, bai, gerarte!